Diodo bakarra dugun zirkuito honetako diodo honen intensitatea eta tensioa kalkulatzea eskatzen digute. Hemen ikusten duzue diodoa resistentzia eta 12 volteko iturri hori serien daudela, adar bakar batean, beraz intensitate hori guztietatik pasatu behar da, eta eskatzen digute kalkulatzea bi parametro horiek hiru moduta. Lehendabizikoa grafikoki. Hemen ikusten duzuen diodoaren funtzio esponentzial hau erabiliz, grafika honetan, bigarren moduan diodoaren eredua erabiliz, eta hirugarrenean diodoaren bigarren ordeneko eredua erabiliz. Beraz, hiru moduta egin beharko dugu zirkuito honen ebazpena. Beraz, hasi gaitezen lehendabizikoa grafikoki hau egiten. Ia, lehendabiziko atal hau baldin bada grafikoki, hemen ipiniko dut, grafikoki egin behar dugu. Eta hemen ematen digute VD eta ID agarratza hauetan, diodoaren erantzun esponentziala. Badakizue, teorian ikusi duzue, diodo baten intensitatea mendekotasun esponentziala duela tensioarekin, izan behar dela IS parametro ezagun bat, bider esponente bat, esponentziala, hemen goian izan behar dugu esponentean diodoaren tensioa, zati N materialaren arabera daukagun parametroa, eta VT, temperatura eta Boltzmann konstantea dagoen parametroa ken bat. Eta funtzio esponentziala hau irudikatu digute grafikoki bi ardatz hauetan. Beraz, diodo hau egon behar dela begiratzazue hau 12 voltu izan da. Honek horrelaxeko intensitate bat ipini behar du, beraz, idatzen egon behar da. Diodo hau egon behar da intensitate bakar batekin eta tensio bakar batekin, beraz, bere funtzioko puntu zehatz batean egon behar da, egon daiteke hemen, edo hemen, edo hemen, funtzio honen edo zen puntuan egon behar da, baina zirkuito bakoitzan egon behar da bakarrik puntu zehatz batean. Intensitate eta tensio bakar batekin. Orduan geratzen zaigu funtziontako ze puntutan dagoen diodo honen parametro, dauden diodo honen parametroak. Orduan zer egin dezakegu? Bale, zirkuito honetan badaukagu diodo bat, baina badaukagu ere bai erresistentzia bat egiten duela berea. Hemendik pasatu behar da bere intensitatea, izan behar da honen berdina, eta hemen izan behar du tensio bat. Orduan, hau daukagun bezala, funtzio bezala, aztertu dezagun hau ere bai. Funtzio bezala, ia, hasi gaitezen pentsatzen erresistentzia honek egiten duena. Erresistentzia batek egiten du betikoa, eman behar du tensioa dela I bider R. Orduen, erresistentziaren tensioa, V azpi R, izan behar dela. Izan behar da. Bere intensitatea, behiratzazuet dela ID, serien dagoelako diodoarekin, ID bider erresistentzia horren balioa. Bale, badaukagu hemen ID eta VR, ez daukagu VD hemen sartzeko. Baina lotuta daude zirkuito honetan VR eta VD? Ba bai, zeren, hau, 12 voltio baldin bada, 12 voltio horiek erori behar dira diodoan eta erresistentzian, edo mailaren metodoarekin ikusi dezakezue. 12 voltio horiek, bezala ipiniko ditu dela, erortzen dira diodoan eta erresistentzian. Edo, azten bazeak izontxoarekin hemendik gora, hau igotzen denez, hemen jartzen da, eta bi hauek erortzen direnez, bestaldean jartzen dira horrelaxe. Orduan begira, orain VR jarri dezakegu VD arabera. VR bakantzen badegu izan behar da. Ken VD. Eta orain egin behar dudana da, hau ogunutza sartu. Eta orduen geratu behar zaigu VR dela ken VD, berdin, I, azpide, bider, R. Orduen begiratzazue. Erresistentziaren tensioa eta intensitateak aztertu zaile batu naiz ekuaziontara daukagula. ID eta VD. Hau da zuzen bat. Eta zuzen hau, sartu dezaket ere bai hemen. Dala erresistentziak egiten duena. Hemen izan behar dut diodoak egiten duena, eta hause izan behar da, zirkuito honetak erresistentziak egiten duena. Eta izan behar da beste funtzio bat. Eta biek mozten diren puntuan, horko tensio eta intensitatea izan behar dira behar dituguna. Ados, hau txukunago jarri behar dut. ID denez hemengo ardatza, hau bakandu behar dut. Eta geratu behar zait. I azpide, izan behar da, berdin, hau onutza pasatzen da zatitzen, minus bat zati R, hau negatiboa delako, bider VD, hau positibo, eta hau pasatu denez onutza, gehi zati R. Eta hause begiratzazue, ID dela ardatza hau, izango balitz I, hau izan behar da, malda bat, bider isa, gehi konstante bat. Bi hauek direnez aldagaiak, hau zuzen bat izan behar da, hemen ikusten duzuen bezala. Ados. Eta zuzen honi, sortzen dela erresistentzia aztertuz, zuzen honi, oso garrantzitsua dela, tontakia bat dirudi, baina oso garrantzitsua da, honi esaten zaio karga zuzena. Teorian ikusiko zenuten, karga zuzena.
Eta hau da, erresistentzia honek egiten duena zirkuito honetan, funtzio bezala. Eta orain egin behar dudana da, zuzen hau honutza sartu behar dut. Eta esan bezala, hau, eta honen arteko mozten diren puntua, hori da, izan behar da, zirkuito honen ebazpena. Orduen ia, egin behar dudana da, da bizi balioak eman behar diot honi. VD 0 denean, hau da, VD denean 0, hemen, behar du ze intensitatea daukagun hor jartzeko. Hau denean 0, ID da E zati R. E da 12, R da hau, beraz, VD denean 0, intensitatea izan behar duguna da VD, 12 zati 750. 16 miliamper, hau ja miliamperetan dago, beraz, zuzen hau pasatzen da hemendik, 16 miliamper. Bale, eta orain jarri behar dut ID denean 0, CVD daukadan. ID denean 0, orduen VD izan behar da, bi hauek jango ziren, eta VD da 12. Usten dut ze? ID denean 0, grafika edo zuzen hori pasatzen da 12 puntu hortatik. Eta orduen, zuzen hau da erresistentziarena. Eta hau egiteko erabiliko dut. Hauxe, zuzen bat. Horrela ingo dut zeren bestela itxasten zaizkit. Beste osagai horietara, ia, hartzen duen. Hau zeuen, usten zuen nola itxasten den, ia, eramaten badut horrela hau zeuen 16 miliamperretan esan dugu, eta beste hau 12an. Eta hoxe izango da, potulago egingo dut, eta urdinare bai, bados. Eta hoxe izan behar da, erresistentziaren karga zuzena, eta hemen, bi hauek mozten diren puntu honetan, hemen, izan behar dugu, betetzen direla, bai diodoaren funtzioa, bai karga zuzenarena, bai erresistentziarena. Beraz, zirkuito honetan, daukagun intensitate hau, eta VD hau da, puntu ontakoak. Eta pixkatxo bat hemen begiratzen badegu, ia, gutxi gora bera, ze VD daukagu hemen grafikoki. VD izan behar da, hau da 0,8, beraz, ben izan behar dugu 0,9 erdian, 0,85 voltio. Ados, grafikoki. Eta ze ID daukagu hemen. ID, gutxi gora bera, 15 miliamper. Ados, ID berdin 15 miliamper. Beraz, ebatzi dugu gure zirkuitutxoa grafikoki. Hemen ditugu bi balioak, karga zuzena aterata, eta ikusita non mozten den honekin. Orain eskatzen digute, bigarren atalean, kalkulatzea balio hauek diodoa ideala denean. Ideala. Orduen, ideala denean, hau, gidatzen dagoenean, eta ikusi duzuek gidatzen dagoela, bai guti hauek eragiten dute intensitatea horrela pasatzea, hau, gidatzen dagoenean, bere eredua izan behar da zirkuitu laburra. Marrazu behar dut. Gauzak argiago ikusteko. Izan behar dut 12 voltioko iturri hau, suposatu behar du gidatzen dagoela, kasi seguro nago, hemen erresistentzia, hemen lurra, 750 ohmio, eta orduen ze ID daukagu hemen, eta ze VD daukagu hemen. Bale, kalkulatu ezagun ID, hau plus minus 12 voltio baldin bada, ID hau izan behar da, hemen 12, ohm egiten badiogu honi, ID hau izan behar da, honi ohm legea aplikatuta, 12 zati 750 ohmio, eta hau izan behar da, 16 miliamper. Ados, orduen, ideala baldin bada gure diodoa, ide 16 miliamper ateratzen dira. Eta positiboa denez, bale, gidatzen dago, ondo dago. Eta VD zen bada? Ba, VD, hemen ikusten duzu, zirkuitu laburra baldin bada, hemen VD ikusi dezakezu 0 voltio direla. Hemengo tensioak, hemengoa berdinak direnez, VD da 0, VD ez da 12 voltio, kontuz gauzatxo horiekin. Beraz, VD da 0, eta ide 16. Eta, hirugarren atalean egin behar dugu, bigarren ordeneko ereduarekin. Ados, bigarren ordeneko eredua, hau zizan ideala, eta ikusi dezagun nola ateratzen diren gauzak. Bigarren ordeneko eredu honetan, suposatu behar dugu 0,7 voltioko iturritxoa. Orduen hemen ere sartu behar dut eredua, 12 voltio hemen, 12 voltio, hemen 0,7 voltio, hemen 750 ohmio, lurra, 750. Eta orain, zen bada orain iazpide, eta zen bada orain VD, ba behira, VD zuzenean ikusten duzue 0,7 voltio direla, VD 0,7. Eta ID, ia, pues ohm egin behar diot erresistentzia honi, ze tensio daukat hemen, hau 12 voltio baldin bada, hemen izan behar ditut, 11,2
11,3 voltio. Beraz, ide, irutatik pasatzen dena, kasu honetan izan behar da. 11,3 voltio, zati, 750, eta hause izan behar da, ia. 11,3 zati 750, berdin, 15 miliamper. 15 miliamper. Orduen, ia, begiratu dezagun, konparatu ditzagun. Eredu idealarekin genuen VD0. Konparatu beharko dela balio erreal honekin, errealena eta zehatzena hausin izan behar da. 0,85 beharrean, 0 volti ematen digu eredu idealak. Eta intensitatearen ikuspegitik, 15 miliamper beharrean, 16. Bano, nahiko zehatza, tensio altuekin baldin bagaitza, 0,8 honekin konparatuta, esan dezakegu nahiko hurbilketa ona dela, baina honeko behago behar digu. 0,7 voltio hauek ematen digu eredu honek konparatzeko 0,85 honekin, eta intensitatea bai, zehatzago, 15 miliamper, eta hemen ere 15 miliamper. Begira, hemen horin grafikoki ditugula, hemen daukagula, hemen esponentziala, eredu ideala erabiltzen dugunean, hau jarriko dut horrelaxe, eta potoloago, hemen adibidez. Eredu idealaan erabiltzen ari gara zirkuito laburra, eta zirkuito laburra da horrelaxeko zuzen bat hemen. Intensitatea pasatzen da eta intensioa 0, eta gero moztuta dagoenean irekita. Eta erabiltzen dugunean eredu hau 0,7 voltioko iturritxo bat da horrelaxeko grafika bat. 0,7 hemen, izango zen horrelaxeko zuzen bat, eta hemendik arutza moztuta egongo zen, arutza moztuta horrelaxe 0. Beraz, ikustazue, erabilita eredu zehatzena esponentziala puntua hause da. Erabiltzen baldin badegu hau, puntua hementxe dago, nahiko gertu. Hurbilketa nahiko ona da, nahiko tensio altuak erabiltzen baldin baditugu. Hemen hurbilketa ez da horren ona izan behar, baina hemen ikusten duzu nahiko hurbilketa ona dela 0,7 voltioko iturritxo hori erabiltza. Aldiz, eredu ideala erabiltzen badegu, hemen errorea haundixiago dela ikusten duzu. Venga, aurrera.